handiak gosak egitea. Kafea. Mozte. Bueno, gaur goizeko nobedade gisa, behan doni joak dize, klasea, horre... Oain, garaikidea. Historia uki eta oain, teknika garaikidea. Kaixo, bueno, ya está, ya etxea jatu nahiz, eta bazka egiten bitaten kontatuko izut gaur komuna, porque, claro, hain blogetan aukera daukat pixkat nire uniko gozta ez diteko, eta ordu, bueno, gaur okita biru klase. Historia, ez dala dantzan historia, da arte eszenikoen historia ustet, bueno, sin más, historia. Gero dantza garekidean teknika lau, zelo garbe, no? Eta azkenik eukiet heziketa dantza, hautazko irakasgaia. Orduan hoi, historian maioain ematen pertsonaiak eta loko gauzak, mobidak. Dantza garekiden, basemaz garaikideko ariketak ititegu dela. Eta gaur esaldi bat oso guapo baita. Eta gero heziketa dantzan gaur haitu ariketa bat prestatzen. Heziketa dantzan ite duna da diseinatu klasek iteko ariketak. Osea, dantza sorkuntza, sorkuntza lantzeko edo sormena lantzeko ariketak dantza bidez. Eta metodo pedagogiko, eta horko gauzak lantzaitegu. Eta gaurtzan, azterketa beharren daukau, klase bat eman beharra daukau. Eta orduan gaurtzan, horre mazten ja orkezen aztegia klasek, klasek ematen aztegia orduan gaurtzan jazkeneko guna dudakiteko, klase estrukturatzeko, eta bar. Eta hoxe izan da. Eta hoin bazkaltzea, hasik egon egin, eta zuzen ikusiko zu urrungo klipazue, baina ni hoin bazkaltzea nejoa. Hala. Bueno, korrika saioa, inda. Esplikazioak eta german ezkizu betxen, porque, claro, ez dut esplikatu. Zebain ezen korrika de repente bain. Bueno, listo. Ja, jatu geha. Korritetik. Oen, dutxa eta kontatzizuet. Ze basin izua baten korrika. Kaixo, bueno, jazte, ja dutxeatu eta bar, ama, daukat, bueno, amer guztik irekitan, bera, pels. Bale, ze bai, hasen izen korrika. Bueno, oso horretxa da. Tolosan, urtero nire txikitako eskolak, sameniego horixek, antolatzeu San Silvestreko rosa. Eta bakorri itenetako naiz, edo atea nahi dut, orduan entrenatzen hasi naiz. Eta eskok esango jaztue. Zu korrika... Bai, korrika. Udan esan unen arraunen hasi behar nula, mundu guztia baino loko zaude, nola hasiko da arraunen, ezakizte,
fundamentukin jarri nintzen, eta laugarren gatu ginen amarretik. Eta goatzez denak, bloga utziko temen. Dala oso blog politia, ze, arraunen, ez genuen espero genuen amarretik behatzi zortzi gatza, eta derrepente laugarren ingenuen. Orduan, nola ez daiatuko 5 kilometro itea. 5 kilometro, bai, hombre. Hortan ikuste jatzen izela. Momentuz gaur, 4 eta piko ditu. Oso no. Jungo, pixkanaka. Eta hoxe kontatzen dut, horregatik hasi naiz korrika. Ez estetikoki, arjatu nahi delako, o lo que sea. Oain, email batzuk bidatzen joa, ze bestela aztengo zait. Gero, bueltatzen naiz, txapa gehiago botatzea. Lehenoko planoak askoki nezakitzu gola idazten oso guai, baina realitatea zer da kasko kentzitutenen eta benetan musika entzutenen. Eta ez da gehiago jarriko, copyrightak faltatzea dela gero, bertxon bideon bezala, egon utzizutela de paso, 3 strike jarri zizkiatela. Baina, bueno, hau da konzentratzeko musikita. Zer bestela, nez fokus jartzen. Ez nire grabatu gehiago ze? Musika garrikot. Bueno, ja falduet, ja esta dena. Daukat lorpegi hau. Ze bueno, gaua da ja, osea, denbora esentea makit. Azkeneko klipetik baina, claro, agurra grabatzen zuzait, eta bain, lotan neon ja. Hain izan, Alexen TikTokeko zuzeneko ikusten, eta derrepente zaret, ai, ez deta gortu bideoa. Así que hoxe. Kaixo. Jaigoa, bigarren gablognak. Nik jarri nion izen hau, eta nik kostatzaitenekin ez trabatzea izaitegon, eta izen hau jartziotala trabatzeko horrexena, gablognak. En fin, justo hoxe, ez ziren. Ja bigarren egotela, eukiula, zero exito, baina bueno, espero nula zan, lehenengoak bastante pume ukitzea, eta gara jaurrengoak izango jaun zuru jo. Baina, ez lo que hai. Ala ere, esan dizuet, kalitatez bideo asko zobea dala. Bigarren lehenengo baino zer lehenengo txapa ematen tatia, eta bigarren gongo azete esgarrikiten. Baina, bueno, hori da dana. Bideo bukare ez azatea hartuko zaizu hemen playlista gablog nana, hemen arpidetzeko, klikatzeko arpidetzeko, eta hemen bideo ikusina edo gehien gustatu zaizuena, hola pasatzen. Así que hoxe, baina, txapak zeitutenak, bueno, 10 minutuko bideo nahi behitu duzue, txapabek janin betuzue, ze nik egunen zahar ez dituten hainbeste gauza, nik uste nuen asko zara xo bezan zela 10 minuta jatzagun baten, eta super zaila. Baina, bueno, asteantan gauza txok datoz. Eta bideo enten esaten, eta zuntzako esklusiba. Durango kontoka 2 egunetan nijoa. 2 days ikusta baina zue, kasoin. Eta, hoxe, ostegunen parrandatako geha gauza asko. Urrengo asteko astelenen, karo, zuek hau guztiko zue, endiferido urrengo gunen. Baina nik astelenen kriston plan guai haukat, baita. Así que hoi, importante goatu, erronka bat daukaula. 175 arpide nuta jatzea, abienduako gita laueko. Erronka, bastante ondo joa. Helburua da, gablogonetako bideo bakoitzen arpide dun berri bat lortzea. Momentuz, lehenengo bideon eta bigarren bideon bakoitzen arpidedun bat baino gehiago lortitut, así que eskartutan nago. Dena hola baldin badi joa, aiatuko agan 75. Ez gehala jatzen, ez da ez pasatzen, hau, ez detiten jarrezea gatikan. Osea, zenbakin gatikan. Eta listo, bihar euskaren eguna. Eta, jazta, zokotetaz gehiago esateko. Betiko guztakin agortuko bideoa. Like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu eta partekatu zen lagun arten. Eta besteik ez. Eskerrik asko ikustatik bideo hau. Eta hemen honetako zizkizu, aukera ere gehiago.
ikusteko aroko ikusiz baldin baituzue beste bi dauzkazu momentuz. Aio, eskerrik asko denai.